Partidu bi geratzen zaizkio Atletikoi denboraldia amaitzeko eta Europan sartzeko oraindik aukera txiki txikia badauka ere, Marcelo Bielsaren etorkizunak jarraitzen du gain nagusia izaten. Argi esan du Rosariokoak klubak ez diola oraindik ezer esan, eta gai horretaz ez aiola berba egitea komeni. Galdera horri erantzutea klubari dagokio, baina nik datu hori daukadanez ezetz diotsut, baina ez dut horretaz hitz egin nahi. Komenigarria zait ez hitz egitea. Igandeko partiduari dagokionez aldaketa bakarra egingo du, Iraola itzuliko da Ramaloren ordez. Bestalde, Ruiz Galarretaren jarrera goraipatu du. Nire ustez bera da Atletiken etorkizunerako esperantzarik handienetakoa. Horrez gain, Levanteri buruz baino gehiago, San Mameseko agurraz mintzatu da entrenatzailea, bere simbologiaz eta berak bertan bizi izan duenaz. San Mamesek protagonistekin komunikatzeko era bat dauka. Simboloa ez eukitzearen, simboloa bera ez da desagertzen. Hortxe irauten du. San Mames zaharrak egun berezia du igandean eta igartzen da nola gainera ikustazuen nolako jende hilara eginden txarteldegian. Asko dira katedralak hartuko duen azken partidu ofiziala bertatik bertara ikusi nahi dutenak. Goizean bazkide berriek izan dute sarrerak eskuratzeko aukera San Mameseko armailetan sekulako giroa izango da, seguru.